Gaizki joa gauza, Leire. Bai. Bera bainatzea? Nire... Kaixo Google naiz eta zure gorpua hartuko dut jax XD. Ai, la madre del padre. Badele mutilagunak oparitu zidan kutis garbiketa bat, eta nola imaginatu gero gertatuko zena. 30 segundu dituzu, nahi duzuna esateko zure publikoari. Beno, Leire Tejada ditzen naz, Lazaurikoa naz. Eta, behinatu esan duen bezala garrantzitsuena da nik disfrutatu egingo dut. Eta, badakizu ez, txampoiak botatzen badituzu ez, Leire kainera izango da, Badakizu ez, atope, Donosti. Alex, gure lehiakideek disfrutatu egin nahi dute, hemen inorrek ez du irabazi nahi, ze ondo eta ze lehiakide onak, zuk bai, ezta? Zuk gero, Iñaki. Leire, orduan prestaude, ezta? A ver. Sorte hon. A ver, segiten dugu. Gora! Self-righteous suicide. I cry when angels deserve to die. Wake up! Grab brush and put a little makeup. I just got to fade away. Why'd you leave the keys upon the table? Create another fable. You wanted to. Grab a brush and put a little makeup. You wanted to. I just got to fade away the shake up. You wanted to. Why'd you leave the keys upon the table? You wanted to. Well, I don't think you trust in my self-righteous suicide. Eskerrik asko, Donosti, eskerrik asko. Leire, ondo ezta? Egin. Ez dakit, baina egin disfrutatu badute, egin. Ni... Galdetu, disfrutatu duzue? Disfrutatu duzue, Donosti, bai. Madre mía. Bueno. Gure final nagusienetako bikote bakarra. Beraiek, Iñaki eta Iñaki dira. Atarrarekoak, naparrak. Lehiaketara aurkeztu ginenean, ez genekien hartuko gintuzten ala ez. Mostoa, nok eskatu dau? Mostutxoa. Batido de vainilla nok eskatu dau? Eta diruarenen quand tu as oui grande baguette. Zorionak. Eta bueno. Eskerrik asko IQS tigetik. Alex ikustean ez genuen erreakzionatu. Ezin genuen sinetzi barruan geunden.